Lontzo Zugazaga naz, gamizarra, eta 1943an, urriaren 10ean jaioa. Bueno, ni 55ean sartu nintzen, baina Mikel ni baino lehenago sartuta egoan. Eta Mikel Zarate, lezamarra zan, 20 urteko gaztea zala, etorri zan seminariora. Bera ikasketak egiten ebilen, aitari etxe eraikitzaile zan aita, ta hareri laguntza eskaintzeko aparejadore ikasketak egiten ebilen. Ta hori utzi, bere emaztegaia, bere nobia utzi, eta seminariora etorri zan. Gu umeak ginen, 11-12 urteko umeak, berak 20 urte zeuzkazan, ja gizon egina, morroskoa zan. Mikelen izaera azaltzea ia ezinezkoa da. Gertatzen jat, mendi ikaragarri baten aurrean aurkitzea bezala, eta, claro, alde guztiak eskaintzea eta ezagutzea gatza izaten da. Mikelegan be horrelako zerbait gertatzen zan, ze oso gizon aberatsa zan izakera aldetik. Eta bere izakeratik orduen gauzatxu batzuk apuntatzen joango gara, gutxi gora bera beraren izaera nolakoa zan adierazteko. Mikel, oso izakera giza maitalea eta mundu maitalea eta bizi maitalea zan. Orduan, bizitzaren erreka joian moduan, berak begi zorrotzez ikusiko eban, eta hori bereganatu. Eta maite eban bizia, oso maite eban bizia. Orduan, biziaren maitalea izan zala esan beharko neuke, izadia, gizadia, gizartea, eta horrek adierazten dau esate baterako, berak jenteak asko hartu onak zelak izaten zituan, eta orduen, bai, seminarioko bere abdelagunakaz, bai, unibertsitateko ikasleakaz, bai lauroetako jenteagaz, bai autostopean berak hartzen zituen pertsonakaz, hor biziaren moskorrean bizi zan. Mikel ez zan talde baten iruntzita gelditzen, ez, bera izan behar eban, bere nortasuna eukan, eta bere nortasuna adierazi nahi eban toki guztietan, egoten zan toki guztietan, eta egiten ebazan gauza guztietan. Orduen, nortasuna berea, eta ez talde baten galdu egiten dan nortasuna. Borondate ikaragarrizko morroia, ikaragarrizkoa. Gauza bat egin beharra ikusten bai eban, ez egoan ez gaurik, ez egunik, ez egoan ez poztasunik, ez nahigaberik. Danak aurrera eramango zituen borondate hori oso indartsua zalako, iraunkorra. Eta orduen gauza bat egin behar zanean, ahalegin guztiak ipiniko zituan, eta ez eban ezer alboratuko, eta gau eta egun lan egin behar bazan, gau eta egun egongo zan, alde batera itxita beste gauza guztiak. Alde batetik talde gizona bai, ze taldean oso ondo aurkitzen zan, eta jendea berarekin ere oso ondo aurkitzen zan. Baina bakarlana maite eban Mikelek. Zer esan gura dut horrekin? Begira, berak izatea eta gauzaren aurrean aberastasun handiak ikusten zituan. Eta orduan, talde mugatu baten sartu ezkero, uste eban hori mugatu egiten ebala errealidadea. Eta ez eban nahi hori. Orduen, ez zelango talderi ez eutzan salduko bere izatea. Talde baten sartzen bazara, eroso egon zeintekez. Ze defentsa bat daukazu, babestu egiten zaitut taldeak, baina era berean zeure askatasuna galdu zeinke. Eta berak nahi hau eban bere askatasuna danen gainetik taldearen menpekotasuna bai. Bihotz zabala, ikaragarria, bihotz zabal ibiltaria, edonorentzako, edozertarako, bihotz zabaltasun ikaragarria Bai pertsonakaz, bai bere etxekoakaz, bere adiskideakaz, baina edozein pertsonagaz, bihotz zabalekoa. Eta horrek esan nahi dau, berak bai ebala bihotz zabaltasun hori jentearen ulermena eta begirunea izateko. Orduen, errespetoz eta begirunez aintzat hartuko zituan guztiak. Berak bere beretasuna baukan, baina besteen eurentasuna zaindu nahi eban. Bere bihotz zabaltasuna ikus daizun, holan berba egiten eustan. Ara, Alonso, gure herriak danetariko gudariak behar jozak. Eta orduen guk aintzat hartu behar joguzek, ze arlo asko jaukazak gure herriak, eta arlo guzti horreitan langileak eta gudariak behar ditu. Eta orduen ez daigun mugatu era batekoak edo bestekoak bakarrik ez. Danetariko gudaria behar jozak gure herriak. Bizia zan gorputzez ere. Nahi eta 80 kiloak izan, oso bizia zan ibilterakoan, korrikan egiten, eta danetan bizia zan. Baina oso bizia eta bizkorra zan bere lanak tailutzerakoan ere. Orduen, idazten eban gauza bat buruan sartzen jakonean, hori beroaldi beten egin behar eban, eta beroaldi horretan. ba, orduak sartu behar zirenak sartu, eta aurrera atarako eban hori bizitasunez eta bizkortasunez. Inor inoiz izan bada, hor dago zale izan da Mikel. Edozeinegaz, edozein momentutan, eta edozein gauzatan, apustu egin behar, posture egin behar. Danean, gorenengo mailan egon behar eban. Eta orduen, claro, ba, bai, ba, mendian, edo igerian, edo korrikan, edo arlo guztietan, pelotaka. Danean, berak izan behar eban aurrenengoa. Eta orduen, hor dago zaletasun hori, bere zernea modura eukan barruan, baina era berean hori bere bizitzan agertu eta iragarri egiten eban ekintza guztietan. Ba begira, bera gaztea zala, Laukixera, Laukiniz, joan zan hango jaietara. Ta han baegoan abade bat, bermeotarra zana, don Eutiquio Zulueta. Eta Eutiquio Zuluetak, ba, berba euskeraz egin euzon, eta haregandik hartu eban honako indar barri bat edo bultzada bat lez, zu, ze ederto egiten dauan honek, abade honek euskeraz. Eta arek zaletu eban euskal munduan sartu egiten bere. Orduen, berak beti sarritan esan deustan, ba, Ilontzo, ba, guk euskeria zaindu egin behar juk. Baina, claro, ezkondu egiten bagozak, ba, emaztea, seme-alabak, lana, diru atara beharra, eta horrekaz gauzekaz, ez txu guk astirik edukiko, ba, euskeria lantzeko. Eta orduen, guk, ba, abade izanez, askozaz ere, askatasun gehiagogaz, landuko dugu euskerea. Izan bere, txotxolotasun batok hori. Eta txotxolokeria izango da askorentzat, baina guretzat maitasun txotxolotasunez betea izango da euskerarengganakoa esate uztan. Destun ikasle zala, hainbeste gauza ikasi zituan. Beste hizkuntzetan ere erabiltzen ziren teknikak ikasi zituan. Eta orduan hori nahi eban euskera mundura bere sartzea. Eta euskal munduan ere gorenengo mailak lortzea. Nik nahi haunat ere noranahikoa euskereari buruz. Orduen, euskera danerako baliokoa eta edozetarako baliokoa izan egiten ahaleginak ipiniko zituan. Eta horretan berak, ba, inok egin badau, batez bere, ba, deskripzioetan eta ipuinetan, ipuin munduan hor ikaragarrizko aberastasuna itxi euskun, ze berak oso ondo hartzen eban bizitzan gertatzen zana, eta horreri herrikoitasunez emoten eutzan bere moldea. Sartu zanean sortze munduan, orduan esan eban, bueno, beitu, ba, novela bat idatzi behar dut. Ta apustu bat egin eutzon bere buruari, novela bat idatziko dut, egun bat izango balitz bezala, eta novela sari irabazi eban, Txomin Agirre saria, haurgintza minetan. Baina gero esate ban, ez baina beste arloak ere landu behar dodaz. Ta, ba, teatroa bere egin nahi eban, ta ez eutzan emon astirik, olerkian ere sartu zan. Nire ustez, olerkian ere, ba, sariak irabazi zituen. Ez zan bere mundua nire ustez. Gehiago gustatzen jakon olerki mundua. Bere ipuin eta narrazio mundua askozaz aberatsagoa dala esango neukenik. Baina danari zabaldu gure eutzan bide barria. Mikelek berezko jokera bat eukan guraso izatekoa, aita izatekoa, sortzaile izatekoa. Eta sortzailetasun hori bere liburuetara joango zan. Daita, ba, gorputzez seme-alabak ezingo zituan izbi, ba, abade izatean, baina liburuetan bere aitatasuna adierazoko eban. Orduan, irakurten ebana, ikusten ebana, bizi ebana, bere liburuetan agertuko dau, sortzaile izango da. Baina, bera beti izan da irakaslea hainbeste urtetan. Orduen, nahi eban, bere ikasleak ere sortzaile izatea. Horregatik esaten zuen, zu, gitxi asko gertatzen jazuna, ikusi dozuna, bizi izan dozuna, idatzi. Idatzi. Eta hori izan da bere maisutasunaren balio handi bat. Bere ikasleak idaztera bultzatzea. Tolerantea ikaragarri. Besteen eurentasuna aintzat hartuz. Orduen, ba, baterikoak edo besterikoak izan, beragaz hartu ona edukiko eben. Berak ez eban mugarik ipinten hartu honetarako. Eta orduen, beragaz elkarrizketa oso aberatzak izan ebezan, bateriko ideologiakoak eta besteriko ideologiakoak. Ez eban ideologiagaitik inor mugatzen eta baztertzen. Ez zeukan inor alboratzeko asmorik, inoz. Orduen, bardin eutzan, nahiz jakituna izan, nahiz baserritarra izan, nahiz gitanua izan, nahiz eskekoa izan, nahiz umea izan, nahiz gaztea izan,. Nahi, aita agure zahar bat izan. Guztiekaz hartu ebana. Eta guztietan ikasi egiten eban. Gero, izango eban idazteko bide bat. Orduen, beti, errealitatetik, pertsonengandik, gertaeretatik, bizipenetatik, bereganatzen eban, gero hori idaztera eroateko. Alaia zan Mikel, festazalea zan. Eta jaigiroa egitea oso maite eban. Eta horrek bultzatzen eban, baita bere elizkizunetan ere jaigiroa sortzen. Beren mezak ez ziren aspertzekoak, ez. Ipuinak, kantuak, bertsoak botaten zituen, eta ez hori modan dagoelako, ez, bizitasuna emateko eta alaitasuna emateko elizkizunei. Elizkizunetan jentea parte hartzen gustura egon eitean, ezta? Orduen, alaia. Eta orduen, jaigiroa baegoan, edozein gauzatan Mikel han gustura egongo zan. Alaitasuna eta alaia ekintza guztietan.